Bueno, egunon ba beste egun baten. Gaur hementxe beste egun batez. Ala bat abio bere. Behize errepikatzen duen ruta baten. Begir izautzen duzuen ruta elkarez. Kusten duzu, Eta igual ez dut ioko seguraski bideo, baina... Bueno, hemen izi agora da, abitiko da, segi mekia. Segi. Eta, boixe, oso ibilbide politxe da. Eta mezido. Orduan, ba, eiteko asmoa dauko bize. Ala bat abiok. Hor 2024 abuztuak 19. Ikusi ze ingurunetan daun. Ingurune eta paraje edarretan, gara? Eta hoxe, lehenengo kilometro terdio dauke aldapa gora, orduan. Lasai aztu gara, pazintzikin. Eta ez ditxo, eta lasai hartu. Vale? Eta, bueno, gero da, oia laue bintzen. Baixe, lehenengo kilometro terdie. Dauke, Pontzegozetik Kainiako norantzan bat. Vale? Hemendik dauke aldapa, hemendik gora. Kusten duzu, lehenengo metroketan, nola bien? Hortxe utzi dukotxea, bueno, hortxe, 100 metroa. Goitzego 8 eta hoendik ondo aparkatzeko. Behatzi bat iterdi etortzen bazate. Ezki. Orduan, ba, bueno. Kusten duzu, Zein ingurune dan. Ederra. Eta mentxe bat, da bat ahi. Vale. Venga, ba, hala, aurra. Hemen ikusten duzu, lehenengo kilometro terdi edo txantxar hartarte hola izangoa. Edan di aurra ere bestan bat uste baiet. Die ba hoxe, aldapa gora, lehenengo metrotan metro batzu bidazi barra. Orduan ba, bueno, sokan bezala ikustea jendea. Hala de horten, iaz baino jende gutxigo daula iruditzen zat. Aztelen bada, egiten da haitu azte bukeran horrek igual jende atzea botado. Ikusi zazu, ze bastarrak. Eta lehenengo kilometro terdi bi edo hola txedi, orduan larritu be hartu pausoak eta lasei, vale? Venga, pazientzikin. Bai, ba, konpondindu bidea, bai. Hemen, iaz da zan hau bide txurre. Zana, bai, irregularra. Eta hemen sobrare makineri edo sartu de. Ba, bobkat txikietako mate, ba. Eta berdin du indoa dana. Ikusten duzu. Eta, bueno, zerzen ba demore irauten duen, zati hola, ba, bueno, egikin daula, hau estropatzen juta. Baina, bueno, haizu, baxa murra hoiteko, Ben esan dagoa, hasi iran pixkat, bai, aldapatxo da, baina, bueno, leku ikusu garraitea. Eta pazientzia hartu, eta lasai jo. Hala? Venga. Ben ikusten duzu, lehenengo ukondo aldau ze pasau dugu, duen bigarren aldea dauku guan. Ikusten duzu, eta bideu aldapatxu da, xiate izarria eta ziken dio, behotu aldeat eta eaman da. Horren ba lasai hartu gola. Bueno, ikusten duzu, ze bastarretan gabiltzen. Ikusu garria. Bai. Eta, disfrutau zuelta. Suabe, egin barri juzuen geldialdi ginez. Así que, venga, ala, hurra. Hemen ikusi zazue,
parajeotan eraikinek darela. Etxe bordoak egin datu behar ez hemen belartzari handik edo ez da pentsatu nahi dut hauztakipa bidea hoin zaneko langileio zerra otordu gemateko lekun bat hori izango zala, zer hemen arri ezin dudan. Eotezkotan hauntze, oi hauntzaintzaile entzako izango diok. Baina ez dakit, ze parajek, bakarrak, ikeragarrik, ez dago hemen lau iginen. Hau dana hemen etea, azelanak. Venga, hortxe ese batzuk, tipitapa, xua biloko du. Venga, euski beha, euski etatzen dugu antxasizai. Komeni da, alare, garez etorzea zortzitako hemeniotea, bale? Ez dela aparkatzeko eta arazo geuko itxizue. Eta hola, euski asteako, igual aldapa ipuzketa igaundinak, bendu diezu, Eta, hoxe. Zati gero aldapa ipasautago gero ja lau da. Venga, hortxe bat, zua. Bueno, hemen txegetozek, pare batotako luze bezala zerek, tramo luzeotakok, kusaz eze, baina okorra espaneok hortxe bukatzen dugu aldapak, bai? Hemen eroiko ondiat bezala ikusten duzu, malda ondiat, txetan kartel bat zeu, uexide gaine. Eta gero jadek, hor pixka gero behera itendek, eta gero ja, altura berdinen, tapa, hor kurbe inez, jutenek, aitzarte hortan. Eta bege izan ikusgarri. Egin ez tezuenok, deke, txiki sentitzea izan. Oso partxe. Torri barrazok, bizin behin behintzeko lagoat. Kare zo inbarrazok. Naiz da, bueno, hasieran aldapatxo batean. Pare da kilometrola izan ditu, gehiago ez. Venga, hortxe, gaine hartuko dira. Bueno, eta hemen txe azkeneko grabazio horri zen da. Eta hemen izan dizuten pankarta honek. Ja, tontorra ekartzen gaitu, bai? Mendi aurrea da ja pixka jetxi bain. Eta gero horra gutxiko zuen bidea, arkaitzen jarraitzea, bala? Oso leku zora garri. Vale, bueno, arreza pixia daztu. Eta jarraitzen godu. Bueno, eta hortxe gaine hartu deu, hemen inditu metroatu berdin minen, eta guain dauke hau dana, goiti bera jetxi, eta geroan, zai, kamara non dantzen baten da. Ibilbidea. Dana, tipitapa, hortxe arkaitzen aldatetik beste, bale? Pixia jetxia ere dauke guantxe hau xe, mendio, horreino. Baina gero berdinen. Gero bueltakon aldapatxo hau xe dauke, bizte gora, baina baina. Azirakoa handik honeakon, osea, azira norkotxe utzi duen lekutik aldapa askoz bideu dut, gero bueltan hau bilatzen duen baina. Baina tira. Gero, hortio ikusten arkaitzen, landuta nola da. Nana latzen da. Eta fijatzen bazeate, meneztek ikusten den, oinezko ibilbiden paren metroatzuk gora xago, dau uren kanala. Hau etzan egin jende oinez ibiltzeko baizik eta ure ekartzeko obra hidrauliko bat izan da. Hor danen ure dator kainetik, hor konzego zen ursalto bat eukitzeko. Elektrizitatea indarra zeitiko. Orduan, hor jartzen ton, okerrezona 1908 arte nintzuela, 2000 launek, eta amaike hildako dantziela.
eta boixe, amaika pertsona itziela. Hemen argazki gatatzen hor, tonto naiten. Hale, venga, hor nortxe beraino jetxi eta antxe, oine. Venga, hor izango dibe igual 7-8 kilometro. Holaxe. Oantxe antzemate ondo, bidea, hor, hemen, hor aurren. Dana, holaxe izango, hemen jarra. Hemen ja hobet ikusten da, hemen ja bera gatuztela, hor perfile, nola dijo nortxe, hemen auntzotxak eta haitzen dira, danen auntze dara. Vale. Eta irudentzat, haure konpondu induela, zabalago daula bidea. Osa, ematen ez, bide guztie arreglautu du, konpondu du. Zati, lehenau paren nola juteko ia eta ez zen aukera handik, baina, hautzen bai. Hala. Ega, tipitapa. Eta hemen, kanal hidrauliko, Zer denizuena paralelo dijola, hau iteko arrazoia, hau izen zen. En barron tunela dijo urea manez, arkaitze zulauta, danen, pentsa oze lanak, oinda lehun urte. Lehun urte baina gehiago. Venga. Bueno, abago atala aurreaka. Dana holaxe da ikusten dezuria, jende asko da bilela hemen. Oso... jende asko moitzen duen hilbideo da, nahiko xamurra da gaina, eta ikusgarria izate horrek, eta nahiko eramangarria izate horrek, hoxe, ekiendo, oso erakargarria izate jendentzako. Penetxego, tartega, aldapatxo magora badao, bera, baina, orokorren nahiko lauea. Eta hemen danen ikusten ez, ure hemen dijo. Hemen dijo, dana. Hor, biztara autodaren plakak eta zenbakituta dara. 54 kontatzen hasi gea, kontu benen, 48 dago. Eta hor lentxo pasau deu, plaka bat tarteka jartzen do. Ponzebosea 4 kilometro zerela eta Kainia 6 kilometro. Orduan hemen de kilometro erdi batea edo, erdia ailau gehala. Izen lehike. Eta gira marra maika kilometro lahazte. Zentzu bakoitzen. Eta baixe. Venga, be bideo entantxe jarretxuko du. Ikusitza ze polizia den. Ikusgarri bat ipat. Venga. Bueno, hementxe gatozia biden. Eta jezde ikusten gaine hartu deun tontorra eta kriston eroiko azaltzen zana. Ben ikusten dezu, tarteka azaltzen zaigu zen markadaren. Ponzebose jartzen doain 6 kilometro darela eta Kaina 5 kilometro. Bale, orduan, erdieia pasau du. Orduan, bueno, aurki gaina Leongo provintzien sartzen ga. Atatzen ga Asturiasetik eta Leonea pasatzen ga. Eta bueno, dana da, holaxe, pixkate arkaitzonen kontra egiten duen ibilaldi bada. Eta, bueno, dana SK bezala egiten dugu, eta batzuan gora, bestatzutan behera egiten dugu, eta, bueno, baina, bueno, oso emangarria eta errezein deiken bidea. Behar izan ezko geldialdi gehin da, ikusten duzunez, jendea pasau eta pasau dira. Oso ezauneran ibilbidea da, bale? Esan da zela, hemen tarteka, azaltzen zaizue. Gaina, ja gutxiko behatzen zailu, egin deuna baina. Bale? Venga, urtra batein da, saikingo da. Bueno, eta hemen txea erdipare baina urra esago gara, lehena ikusi egin bezala, geldi alditxo bat egin dugu. Nik gauzak oso ondo don, zati hemen jartzea bat 45, Ponzebosea, eta ordu eta erdi Kainea, baina Kaineako iruditzen gutxigo da, hola. Hemen geldi alditxo bat egin dugu, eta hemen ja ikusten duzu, bailarea, ez dutzen hasi dela, errekeare gehoz da gertugo dauko. Momentu batengo da aurren,
ja sartzen gehala errekan altura berengoat. Vale, a ver. Bai, 3,8 kaina eta 6,9 Pontzeosea. Orduan, iruditzen zator jarretaren ordu 45 Pontzeosea eta ordu terdi kaina ez darela oso ondo jarreta. Ez dare proportzional jarreta. Eta hor da, bide bat hemen jartzen da gora, Kobadonga juteko 9 ordu. Así que, nahi donantako. Hemen izan, lasai, kareseko ruta iten gure. Eta antxe dau pasarela bat egurrezkoa, justu azpin librea daun, azpin harrikari gabeko tramoa da. Impresio pixiatik. Ega kutsiko izuz, bale? Eta ikusten duzu, bidea zema tramotan oso zabala. Bale? Orduan, venga, pixena gaurra bat. Ja, 3 kilometro, 8 magarri jatzen zai. Hala. Bueno, hemen badao tramo bat, pixka bat impresio egin duna. Zati hemen, hor beran azkaitzik ez dago. Orduan dago, burni eta jarrita, eta egurra egin dago. Hemen gare, sartzen garen, airen, burnin airen gare. Orduan ba, bueno, pixar impresio egin Zeran beran ikusi egiten da heroikoa. Pasarela de los Martínez edo jartzen da. Bueno, ez asko gatuko bat, bare. Ez dago interes berezik hortik erritzeko, bera. Vale, beira, hemen. Bainara ikusten ez dutzen dugu, bale? Ibaiek gehoz da gartuko daukeu. Horrek esan nahi do, kain aldea inguratzen nahi gara. Orduan ba, hoxe. 3 kilometro lagatuko zaio. Hala. Ikusten ez, kanal hidraulikoa, nola dan, ure nola ematen dan, altzaka. Hemen ja kain aldea inguratzen nahi gara, bidea xamurra bada. Ikusten ez, jende asko dau. Kaineti otortzen, ez karesko tramo egiten, baizik eta kaindigonea lasai paseo egiten. Orduan ba, bueno, ez da usartzen bidea, ez da usartzen aldenik aldein beharrik. Batzuk egiten du, iskin batetio tramotxo bat bakarrik egiten du, eta tramo bat egin da buelta biz. Castilla y Leonen gare. Ez da gizelekutan, ja, Gaztela eta Leonen gara. Ez gara, Asturiasen. Hau da, Castilla y León. Orduan ba. Hemen ja, bide lasaiagoa da. Zabalagoa da, ume egin daiteko, erresa. Orduan ba, inguratzen nahi gaia, kaine. Hor momentuaten gero, esan dezan, aranen bestaldea pasatzen gazubi batekin, eta gero behize, buelta bekin eskubik alde honetan. Baina, bueno, ega kutxiko dizu. Bega, eta hemen ja, Pontzedo zea, 9,3 kilometro eta 1,4 kaine. Ja, hilatzen nahi gara. Hale, orduan ba, tramo hau ja, bueno, atzeneko 5 metron ja oso zabala da. Hemen da jendea, ruta inbeharreztona baizik eta. Kaindi gume hartu eta pasion datorrena. Lasai. Ba, bueno, kilometro pare daten, 3 bat, eta vuelta. Zati, epe, ikusi deu, guraso bat ikusi deu, oinezetzekin ume batekin, tipitapa, zampa. Orduan ba, horrek ez do kareseko ruta egin behar. Epe, orduan ba, holaxe, mentxe ikusten ez duia, kares ibaia, epe, kares ibaia gertugo da, hortzi ikusik ja. Orduan bai, gertuatzen nahi, bidea zuzen diho, eta erreka pixat iotzen nahi da, iturburuaino, orduan ba, juntatzen nahi, bale? Venga, horra esako zubia igareko da. Eta hemen ja, esaten izuena, momentu baten ja, aitzarte ia elkartu itea, eta hemen txe, zubia igaroz,
bestaldea pasatuko. Hala? Arana bestaldea. Baina, bueno, pixka eta aurrago behize buelta biten. Eta gero baina tunel batzutatik, eta bueno, ikusiko duzu. Oso politia, nekua. Ikusiko duzu. Hemen. Txin ningo dugu. Apa, haze. Hemen ikusten duzu, lekue. Ze bizta daren hemen. Hemen bai. Eta pasare, ikusgarria. Ordu nahin trama bat ezkarretik egingo dut, eta gero behize eskubia pasatuko. Hemen arreka itxorretxoa dago. Hala, aurra zaituko dut. Bueno, eta hemen, 300 metroko tramo bat egin dugu. Aranan ezkarrego aldetik, behize bestaldea pasatzen da. Ikusten duzu, zenba lan daun egin da hemen, zenba lan, arkaitzen tunelak eta inda eta nola daren. Ikusgarri dibiztak egizan, Netzi do netortza, Bai. Nik usteet, hasi ere galdapatxo isi egin duta, gero ez dauke ezar, ez dauke ezar. Eta kontu pixkateuk ibideta, baina ez dago, ez dara hola arriskulekuik. Eta aldiz, bueno, ikusten ez Ze leku daren. Bai alde batea, bai bestaldea. Ikusi zazua. Egizte ikusgarri daren. Alde batea eta beste. Ikusgarri. Hola. Oso politia. Puente de los Rebecos. Bide, gaur honek ez dugu bate ikusi. Ez da untzuat, ez da haiku inditxegu, baino. Bueno, ya gutxi gatzea, así que... Venga, hala. Hemen ia bukaeratik hartu gara. Zer duzu? Eta hor ja tunelan lekue da. Hala? Untxe jetxi eta horre joko gara eta ikusiko zen. Bueno, eta hemen kanala gure soltatzeko lekue edo ez dakit bazar dana. Horti azten da kanala. Bueno, hemen dik edo. Hemen ja tunel txotan pasatuko beha. Eta leko atzutan puntu guztiera hau. Tira. Ziko zu. Hau ja esan dezakegu bukaerako tramoa dela. Azkeneko tramoa. Hemen dia atako zeate. Pantanoa o kanala iure ematen nion lekua. Ikusten duzu, zer izkadaren hemen. Ni argi egin hongonez, lurran. Eta buru emakortuta, zetio. Ez da oso altura honi. Bale, hemen ordu nahi. Horaxe pasatuko ikegu batzuk eta hor pantano bateatako. Ega. Begir zazue, ze leku ederra dan hemen. Istu ure nola eroitzen dan hemen. Goroldioa da nola da jarrita. Eta ze bizta zoragarri da den horre. Kamarak igolezu apreziago. En argitasun asko dau bukaera, baina hemen kamara honbatekin argazki oso politika gatea ditzu. Bueno, guk hortik jarretiko du, bale? Venga. Eta hemen,
justu, horti atatzen ganen, hemen txedoia presa, kanalok eta martxan jartzen dituna. Vale? Hemen Leongo provintziko, Leongo provintziko pantanoa badau ure hartzen dona, hemen bialtzen da, hortik aurrea pasatzen da. Hemen, bueno, kanala justu hemen ez da egin nunengo dan, hemen barruti gola hengo da zulauta. Hortzea, bera, amorra gora iotzeko lekua. Hala. Eta hemen, hor batzuk batzeko zen bueltan ja egin da. Hemen, ikusten dezu presa hontan, segi, metia. Hemen ja bukaera jaugea, bale? Hemen txeguiztu presa honek ematen dio ure kanalai. Jain herriko pantanoa, edo, bueno, ez dakit nola ditzen zeion. Zer ez? Hemen txe. Hemen txe da. Eta kanala, ez dakit nundik hortik nundik jungo dan, hala? Eta hau amorra egiotzeko bidea. Laguntza edo. Zein garren atatzen da hemen. Eta netxe pantanotxoa, erreka honek, hemen dixe. Kanala, hortu numaitetik hartuko dut da. Hala. Eta, bueno, Kain herria da hortxe 500 metro, bale? Oin, grabatuko izu eta ekutsiko izu. Hemen, behizte errekaz ezkerraldea esan dezan pasatzen gala. Eta horra, bueno, 500 metron, antxe euski edan leku hartan. Antxe daukain eta ekutsiko dizu. Ega. Bueno, eta netxe gatoz. Hemen. Zenda alkarez, ez dakit. Hemen txe hartzen duen ja zierako puntu bezala. Ez dakit. Zenda za? Hauxe gurutzako duzu bie. Eta hortze kaina, bantxe jungo. Hauxe dakar ez arreta. Hortxe horren pantanotxe bat bezala dugu inda. Ez du une hortan. Ebe. Eta, hoxe. Hale, benixe. Eta gu esaten bideo guztien, hauntzik ez genu leru zen, da danak hortxe dara. Hor piloa. Danak, hauntze, zaile hor. Arri nola ditzen dien. Hale. Eta, bueno. Zarraudeu 3 ordu eta 10 minutu ruta hau iken. Bueno, ruta erdie, torri inge, buelta egin barra. 3 ordu jartzen ton kartelak eta logo hoxe. Gehatu ingea zer jaten, geldialdi txoatu binditu bueno, alabak indola, baina bueno. Ondo, 3 ordu, margipe, hemen gure begirale bat. 3 ordu eta 10 minutu. 3 orduko buelta. Planteatu liteke junde torre itea eta bazkalduan bertan. Zortzi galdea bitu. Maiketan hemen. Ordu lorren bat hemen egon, zer da ezan. Eta buelta urdubik talordeneak hola. No, bueno, ez dago presa egitea ez da bolago ez da behindar. Gu behindar deuna izen bar da. En lasaian. Herri ikusi pixat. Bokaio eta ekarri ditu. Jango ditu eta gero amabitarri galdea bituko gara. Utsa lagu galdeako. Ordota galdea bitu ikusiko da. Meize bueltatzeko. Hala. Orduan ba. Zok ikusi. Nola inezen. 3 ordu zentzu bakoitzen. Eta oinak utxiko izot. Kainarri. Hala. Bueno, hone etortzen zatenean ikusiko zuen jateko leku. Hala. Eta Epe, erarte. Hor eskaldu matzen napar batzu zaren bikoteat. Hor mai batzu dare, libre, noiduna jateko be bokaio gobete jana.
Eta hemen txeia Kaineko herritxo, bale, hemen. Jatetxe mato dago, Ezker Eskubia. Zundezue, maritxokin. Bueno, nahi do najan, gu gai diaz karri indeu. Nik usten duzue, badaula, dendatxon bato beste ere badao. Kamiseta bato beste pikoteatzeko. Hale, orduan, aukerea bada. Usten duzue, jatetxeek eta. Hau da Kain. Men jatetxe gehiago, men ez dakik, kanpein bato zer da hon. Kombinaos, ez que hemendik ezkarra ez paidak itze nola llegatzen da jende hemen jatetxea bai, hemen kotxeek normala jaten dira, así que bidea da hemen usten ez ha? Hau da Kain Leongo Castilla y Leongo herria. Gaztela eta Leon. Albergue bat. Mentxe. Hala. Bueno, hauxe da. Kain, ikusten duzu. Amarretxe, oitetik erdik jatetxe die, o erdik edo... Bi supermerkature badare. Bueno, igual, uste baino gehiago da, hemen, Hortik, harri zahar xarra. Bueno, ruta honek bizi emango zion, segurazki. Ikusten duzu, supermerkatu, gero, bueno, haindan txikiako badauke. Jatetxeek eta ustelak eta pilo gara, Bueno, eta nola ez horrelizatxo ateo badau, hombre. Hortxe da, Eliza. Bide, itxurri hemen zion. Hor bikote euskalduma bilatu dugu eta bida, itxurri baten bila zebiltzen. Biltzen agortzen duen batzela. Baina, bueno. Hala, hortio, atea ingo da. Hala, hauxe da. Kain, Google mezarrean, eta denboatxo ingo dugu, gara izeleu geha, maiketan aiatu geha. Maikak eta mogoita bosti bain. Ma bigalde arte menengo geha, eta vuelta ingo dugu, así que... Hala, venga. Disfruta zuek ebila bitxin dute. Bueno, eta... Etorri gehan bezalaxe, bagoaz bueltan. Mokau bat indeu. Maixe, iru ordu eta marrola tardaitu, bueno, jaten gatu geha zerbait, bideo grabatzen gatu izan gehanak eta iru ordu behar di, bilbidea biteko. Klasa izun da, hala? Oain beste bueltan. Igual zehozte gutxixeo, aldapa behera dalako gora izan partez. Bueno, hasierako partea luzen adan aldapa gora, behera toka entzien. Ez du esan nahi baina aldapa gorai ez daukeun nik. Bakarrik, oingo aldapa gorea, harinagoa dala lehen hau euki deuna baina. Hala? Bauxe? Tipitapa? Buelta bita. Ega. Hemen txeia, Fonzebosetik Kainea indeu, eta oin Kainea tio, bueltan gatoz. Ja, utzaldea bitu behar du. Beste, 3 orduko bidea dugu. Hale, zepitapa, bale? Ega, hala, bazen bat. Bueno, eta Kainen ja egon geha, moka hoin deu, eta gontxe abitzen geha, behize bueltako rutea iken. Eta... Hoxe, hortxe, ja, bidea ez da grabatuko buelta.
bukaer arte behintzat agurra egiteko, egiten arte. Hementxe dau behize presa hori ikusi deuna kanalako ure hartzen duna. Presa hementxe dau. Eta aitzarte honetan txe. Eta izan ez da oso ondie. Hemen pilatzen den ure, bueno, eta ez da oso izugarri. Zuen ez da, hone arte ia erreka normala dala. Eta hortxe da pareta, orduan ba. Justu da putzu bat eiti bain meteko paretatxoat. Hala, orduan ba, bueno. Hoxe, lehenago grabatu dizu eta udana. Orduan ba, zen agurreina zebiza ez dut grabatuko. Hortaz bai, beste 3 bat orduko buelte euko duguen, bale? Ega ba. Hala, bazen? Bazen? Lastima ez tola inguruneu kamara gondo kaptatzen. Haze politia. Zoragarri da bai, politia. Bueno, hortik gaina juteko aldapa. Hemendik Pontze-Borsea jesteko aldapa. Ontxe garetzu ontxe horren. Eta jagatzen zaio atzeneko 2 kilometrok jeste. Listo. Bueno, eta hemen ja ailatu geha txontxorra, bai? Hemen txeia goiti bera Pontze-Borsea bat, bale? Hortik etorria kaineko atzeneko aldapea igo deu, eta guen ja berak egin. Boixe, hemen ikusten dezuenez jende asko da, jende asko ibiltzen da hemen, eta goi, oso ezaguneran ruta bada, bale? Guen ja faltatzezkiu atzeneko 2 kilometro gestea, eta ba, gaixo gingo da, zati aurreko urtetan da, hau estropeatu dago zean bidea, baina bain, arreglatu da. Ba, txingo dugu garriko. Venga, hortik aurra. Bueno, ba, izan da bezala, bale? Oen ja gehatzen zaigu 2 kilometro festea, kontuz maitea, korrika da torbat. 2 kilometro festea gehatzen zaigu. Ikusi zatu, ez martxaran. Jendeak korrikatan da, biz? Izo martxe, biltza jende. Eta jende asko bai. Aurreko urtetan, pista hau, behera jesteaineko hau, zandana harri sueltoa. Ez harri sueltoa, ez bezizere. Harri bata besten, arregla dugu pistea. Eta ibili bat egin eskilara maila bezala gesten da, nahiko komplikatu zen. Oen korrika dizotez, zetio, bai, arregla egin da. Eta, hoxe. 3 ordu, tentu babitzen. Gu guain bueltatzeko gehiago tardau arden, zetio, hoizen preskuran jungea, eta ia gatu behin dugu. Behin gora io genen, behiraldea platano jateko gatu geha, baina gehiago. Baina hemen bueltakon euskie daukeu. Eta euskikin parada zugetik bilia. Eta oso goxo. 3 ordu gehiago, baina gehiago tartabiz. Oain hemen gora datozenak gehiago zuzetxiko da. Eta lapa gora datozenak.
Guga guizten praskura nina. Bueno, hoxe, beste ibe, Hoxe, 2 kilometro zetxi, eta ia kotxea bertan zaite, vale? Gogorau, etorri berbazteate honea, egin ez du autobusetan etorri, edo kotxetan etorri berbazte, 8etako hemen, kalkulo. 8etako honea etorri berbazte, bestela, kotxe utzi berko ziguel 2 kilometro berago, edo auskalo zenbat berago. Eta koñazo bada, orduan, 8etako etortzen mazat ez dago, zera, arazoi. Hemen bertan apokatzen, bai? Venga. Bizta hau gintzen txea, hilbide hau, amaitzi utzat, manguet. Hemen Asturiasen, eitxeko besta bilbide polito, vale? Venga ba, ez da bat arte.